Jaialdi honek instalatzen ditu 2016en nolabaiteko motorra diren balioak. Alde batetik parte hartzea sustatzen du, sustatu ez, parte hartzean oinarritzen da. Urtez urte parte hartze eta hainbat bolondresen laguntzarekin aurrera atera den jaialdia izan da. 700 lagun inguru elkartzen dira urtero bolondres lan hori gauzatzeko, eta gainera sarea eratuz eta beste herrialdeko eta lurraldeko eragileekin osatzen den sare horretatik ere abiatzen da parte hartzetik jaialdia basta. Dakizuen bezala gurean ere 2016en parte hartzea oinarrizko ardatza da. EHZ festivala. EHZ festivala aspaldidanik, hasieratik ekek laguntzen du, bere misioa baita, beraz, bere lurraldeko elkarteen proiektuak garatzea, beti euskal kulturaren arloan, eta beraz, badira arrazoin hainitz festivala hori laguntzeko. Igorrek aipatu ditu hainbat balore, ez ditut berriro errepikatuko, benen guk hortan sartzen gira ere bai, parte hartzaile alde hori, markari gabeko festivala bat, elkarte batek erabaiten duen festivala bat, baita ere gazteria, euskal gazteriak hor erabaiten duen ekintza potoloa da. Aurten egin duten lemarekin bat egiteaz gain, erabaki dugu, auzolanean jutearena gaur arratsaldetik aurrera lanera. Han alde batetik, gauean guk 10 urteren bueltan egin dugun dokumentala aurkezteaz gain, bango esperientzia ezagutzea eta sobretoda gaun asmoa da iparraldeko lagunekin ikastea, ikastea nola egiten diren gauzak, ikastea nola superatu dituzten, abizen dituzten zaitasun pilo bat, eta azkenean auzolanean oinarritzen da lau eguneko pasarte bat, pasatzera goaz area. Bai, aste buruntan da ekainako eta sortzeo eta batzeo eta deitzen dugu jendea zinez etortzea, gozatzera, ezagutzera ere bai, eta uste dut ere aditzek janduela, baina negiara Iparralde eta Hegoalde artean maleruski badela beti zoritxarrez muga mental bat, edo girela aski ezagutzen bata eta bestea, eta zinez biziten bikaina dela.